Arratzaldeon, Etxarri, Bergara Loko, Bergaratik. Zama doinu zarindu seigarren edizioan. Euskal represaliatu politikoei gure elkartasuna eskaintzeko asmoz. Besarka bat eta animo guztiak haien senide eta lagunei. Gaurko eguna aprobetxatu nahi dugu deserriko lau hormen barrutik iritsi zaigun mezu bat zuekin konpartitzeko. Gabon, gaztiak, eta ezain gaztiak. Hasteko, besarka da estu bat, deserriko lau pareta hauen artetik. Gaurkoan, zuen doinu, dantza, erritmo, gitar, eta bateria soinuez, altxa dadila, gazteria borrokalari eta alaia. Zuen ahotsa, ozen entzun dadila, Euskal Herriko txoko guztietan. Gaur, hor bildutako indarrez ere, bota ditzagun inguratzen gaituzten hormak. Aika gazte, jarrai eta beti ernai. Etxerako bidean, izan bidea zuek ere. Zaindu, gozatu eta bizi. Izango gara. Joanes Larretxea, Bilabonako espetxetik. Thank you.
Eskerrik asko. Ahotsa puntu